Driven dokumentuak eta karpetak partekatu ahal ditugu. Horretarako, dokumentu edo karpeta horren gainean klik egingo dugu. Adibidez, hau. Hemen klik egiterakoan, aktibatzen dira hemen goian ikono hauek. Partekatzeko ikonoak bi dira. Horrek esan nahi du, bi modu daudela partekatzeko. Compartir con usuarios concretos o grupos de usuarios, eta bestea da obtener enlace para compartir. Bi modu daude. Hemen eskumako botoia emanda ikono hauetara joan edo hemen goian. Eskuma botoia emango diot eta aukeratuko dut erabiltzaile batzuekin konpartitzea edo partekatzea. Ikusten duzuenez, hemen erabiltzaileak sartu ahal ditut. Horretarako bere posta elektronikoak gordeta edo jakin behar ditut aurretik. Eskumaldean, ze baimena emango diot erabiltzaileari erabakiko dut. Adibidez, lektor. Hemen aukera izango dut erabiltzaile honi jakinarazpen bat bidaltzea. Eta hemen mezu bat idaztea. Egina dagoenean, enviar emango dut. Eta ikusiko duzue, hemen hurrengo ikonoa agertu dela. Horrek aipatzen du partekatuta dagoela dokumentua. Gauza bera gogoratu egin ahal dugu karpeta guztiekin.